Aurrekin komunikatzen garenean, zer transmititzen diegu? Hitzak? Pertsonok ez dugu esan nahi dugun hori, soilik hitzez transmititzen. Gure gogo aldartea, gure jarrera ere transmititzen dugu. Gure poza, gure kezka, urruritasuna, egonezina. Hitzen osagarria den ez ahozko komunikazioak bere biziko garrantzia du. Hain da handia honek transmititzen duen boterea, estimatzen dela hitzak esan nahi dugun horren 135% soilik direla. Aldiz, ez ahozko komunikazioa 65%. Hitzak ez eziz, kontziente edo inkontzienteki beste baliabide asko erabiltzen ditugu gure adierazpenean. Tonua, timbrea, entonazioa, volumena, erritmoa, intentsitatea, begirada, irribarrea, keinuak, aurpegi espresioa, espazio interpertsonala, hurbiltasuna, postura, kontaktu fisikoa, mugimenduaren abiadura, isiluneak. Pertsonok emozioak ezagutu behar ditugu, gure emozioak sentitu behar ditugu, eta gorputzari hauek sentitu eta adierazteko baimena eman. Hezitzaileok emozioak bideratu eta besteekiko enpatia garatzeko iturri izan behar gara. Presarik gabeko aurreskola sortu nahi dugu. Erritmo desberdinak hartzen dituena, denbora luzeak zein laburragoak onartzen dituena, emozio desberdinei lekua ematen diena. Sortu dezagun aurreskola emozionala.